Ordiziako kirol sariak banatuko dira ostiraleen eta udalak sarituak hautatzeko prozesua nolakoa den azaldu du eta noski, aurten zeintzuk izango diren sarituak. Aurten 6. edizioa da, 2 urtez behin egiten den ekintza bat da, eta pixka bat martxan maiatzan jarri gendun, jendeak, elkarteak, nahi duenak, proposamenak bidaltzen ditu udaletxera, eta kirol aholkularitza batzordeak aztertu ondoren proposamena daude, eta ikusten da pixka bat kurrikuluna zein dan eta zeintzuk izan dian merituak. Bai, emaitzak eta izaten ditugu kontutan ez, baina orokorrean kirolean badira beste pertsona batzuk, bolondresak, entrenatzaileak, delegatuak, talden inguruan dauden gurasoak, lagunak nolabait, beraiei esker, talde horien lorpenak lortu daitezkenak, ez? Orduan, naiz da horiek sailkatuak ez izan, askotan ere beraiei esker lortu daitezke exito horiek, ez? Bakarkako kiroleko kirol oneren sariak emakumezkoetan Irati Zubizarreta mendi lasterketan ibiltzen dana. Eta lider bina errubiko jokalaria. Bakarkako kirolezko kirolari gizonezkoetan Eneko Agirrezabal atleta. Talde onenen sariak Ordiziako kirol elkartea Saskibaloi Eba Maiara lehenengo aldiz igotzeagatik. Eta baita ere Ordiziako kirol elkartea futbola 3. maila igotzeagatik. Urteetan Ordiziako kirolarekin elkarlanean aritu lanaren aitormenak Emilio Ortiz, Areto futboleko alma materra izateagatik, eta kikek esan duen bezala ere, Jesus Mari Albixu pala munduan betidanik egin duen lanarengatik. Enpresa laguntzeagatik Txindoki Taberna eta Orkli Kooperatiba. Eta gero aurten, lehenengo aldiz, sari berezi bat eman behar dugu, ela gaixotasuna kaleratzeagatik eta ela gaixoei animok emateagatik eta bere amor propioagatik Asier de la Iglesia Saskibaloian talde hoia.